Luis Zabalak eta idatzi eta Maite Gurrutxagak ilustratu du. Eta hau ere 8 urteko aurrei zuzendutako liburua da. Eta, bueno, hemen labur esan da, mutiko eta txorimalo baten artean sortzen da nolako adiskidetasun, laguntasun edo historia bat dago tartean, sentiberatasunez eta, emozioz betea. Eta, Maite operatu genuen edo pentsatu genuen guztien artean, ikutu hori emateko izan zitekeela ilustratzaile egokien uste bera gustora ibili dela eta emaitzarekin ere oso gustora berritu dela. Bueno, entzinek esan bezala mutiko bat eta txorimaloen arteko adiskidetasuna kontatzen du. Txorimaloen inguruko zerbait egiteko asmoa sortu zitzaidan eta hortik etorri zen ipuina eta txorimalo elementu importantea da. Baina dena den, Zabaleko txorimaloa maitasun historioa da. 9 urte inguruko mutil baten eta neska baten arteko maitasun historioa. Iker eta Maider. Eskola beren dabiltza eta maitasuna edo sortzen da, 9 urtekin sortu daitekeen moduan. Maitasun historia bat kontagarri izateko edo horrekin historia sortzeko zailtasun bat behar da, oztopo bat behar da. Romeo eta Julietaren historia zer ez litzateke izango gurasoen aldetik debekurik ez balego edo 80 egunean pelikulan esate baterako gertuagoko adibide jartzearen itziarretasunen arteko modio historioa litzateke kontagarria izango biak adin jakin batekoak, adin handikoak eta emakumeak ez badia ez. Eta horrek oztopoak sortuko ez badizkia. Kasu honetan, oztopoa erabetasuna da. Eta nik uste dut hau nire burari zor nion gai bat dela, ni, adin horretan oso erabea izan nintzen. Eta askotan pentsatu dut, batzutan pentsatu izan dut, idatzi izan ditu dara nire kezkei buruz, nire ezeari buruz, baina nola erabetasunaren hori nola edo ala erabeok konpondu iten dugun urteekin, gehienetan bintzat, adalaki batzuen bidez eta konponketatxo batzuk eginez, nahiz eta erabe izaten jarraitu, bisimulo bat lortzen dugu. Eta ahaztu egiten dugu arazo bat izan genula, daukagula, eta arazo hori zer gordina izan zen gai horretan. Eta, horregatik izaten ez hor niola gai honi ipuin bat, eta mutiko erabe baten historia da. Segura asko errealitatea, ez errealitatea bezen gordina, zen uste erabetasuna gai, arazo gordina izaten da gai horretan. Gero ere bai, baina, esan bezala, moldatzen gara, tanpatxoak eginez, eta disimulatuz. Eta, amodio historia hori kontatzen da, mutiko erabe batek, berekelako neska batekin dagoen amodio historioa, eta erabetasun horren ondorioz, edo erabetasun hori lotuta badago txorimalo batekiko adiskidetasuna ere, eta nik uste txorimalo horrek ordezkatzen duela pixka bat fantasiaren mundua, fikzioaren mundua, eta askotan idazleek edo sortzaileek bigarren bizitza ditzen dugun hori ez. Errealitatearen ondoan eraikitzen den beste errealitate hori askotan beharrezkoa duguna eta behar bada erabeek hori da pixka bat. Historia buruz esateko nuen.